zaurietan musu, ezerezean zu minari aurpegian, ezurrari egia. Ia bi urte terdi, mina eta oinazea sortarazten digun tunel ilun batean eta oraindik ez dugu atzematen noiz izanen den tunelaren irtetako argia ikusiko dugun eguna. Justiziaren argia alegia, gure elkarbizitza arautzen duten oinarrizko eskubideak bermatzen dituen argia. Eta hoien zaintza eta babesaren arduradun nagusiak epaileek behar lukete izan. Auzitegi Nazionalak ez da justizia ezartzen duen erakundea, ez da justiziari, ez du justizia bilatzen, ez du justiziarik egiten. Erabaki berri honekin zera azaltzen du, bere mendekua gozea. Guardia Zibilari men egiteko nahia, askatasun eta eskubideen murrizketarako bidean jarraitzeko asmoa, segurtasun indarrak salbu, edozein herritak zigor daiteken eredu baten bidean. Erabakiak berriro zigortzen ditu gure seme-alabak, neurriz kanpoko kondenak ezarriz. Epaiak oinarritzak hartzen duen kontakizuna egia balitz ere, hainbeste urtetako kartzela zigorrak astakeriak dira noinaitik ikusita. Europan ibili garelarik, hainbat kazetarik iaz zenbat hildako izan ziren galdetu izan digute. Eta egia hauxe da. Kalterik larriena hautsitako orkatia da. Espainian zauri txiki bat eta arramaska batzuk, eta ez da besterik. Eta hautsitako orkatil batengatik 72 urtetako gartzela zigorrak ezarri dizkiete. 72 urteko orkatila hau batengatik. Badira delitu asko ere larriagoak, zigor txikiagoak jasotzen dutenak. Bestalde, gainera 2016 urtean, bertan, 9.571 gertakari izan ziren agintari atentatu gizan jasoak. Bat bera ere ezen ikertu ez da epaitu terrorismo gisa kalifikatua. Bat bera ezen epaitu Auzitegi Nazionalean. Bat berak ez zuen jaso alako zigorrik, ez da armak erabili baiziren edota autos harrapatuak izan baziren ere. Auzitegi Nazionalak egin duen terrorismo kalifikazioaren erabil maltzurrak lamela epaile instruktore arduradun nagusia delarik, bera zein lehenengo eta bigarren sententzia ebatzi duten beste epaile batzuk Guardia Zibilaren zilarrezko dominak jaso dituzte. Prozedura judiziala nahastea zuen helburu, mendekuan oinarritutako zigorra ezarri ahal izateko eta auzia berenganatzeko Nafarroako herrialdeko auzitegiari ebatzi. Ez dira terrorista gizan epaitzen, baina terrorisma bailiran zigortzen dira. Guzti hau botere gehiegikeria izan da eta oraindik ere. Ez da neurrigabetasun kontua soilik. Judiziarloan jarduna arautu behar duten iristien baiketa da. Errugabetasun presuntziorako eskubidea urratzen da, baita epaiketa justua izateko eskubidea, baita ikerketa objektiborako epaimahai neutrala izateko eta baita ere frogatzearen ardura akusazioaren gainean dela eta gertakariak frogatu behar direla arrazoizko zalantzarik haratago. Ez gara hemen hasiko erabaki hontan zein aurrekoan guzti hau urratzen duten adibideak zerrendatzen. Argudio bakar bat aipatuko dugu. Sententzia goitik bera bota eta akusazioaren kontakizuna zalantzan jartzen duena. Gertakariak izan eta gutxira zegoena jasotzen duen bideoaz ari gara. Hor ikusten da Guardia Zibilaren sarjentu istiluan parte hartu zuen jendea bilatzen. Nolabaiteko garrantzia ematen zaio sarjentuaren atorra txuri-txuria ikusteari, eta hori ez datorrela bat askoren artean emandako sekulako jipoia jaso eta gero. Baina ez da kontutan hartzen, sarjentua foruzaingoak lagunduta, ustezko erasotzaileak bilatzen ari denean, egun auzipetuak dauden 3 gazte ditu aurrez aurre, eta ez ditu identifikatzen.
eta beste taberna batera doa bilan segitzeko. Ez baditu ezagutzen gertakaria eta minutu gutxira aurrez aurre dituenean, nola da posible ezagutzea handik egun batzuetara identifikazio saioan edo argazkitan. Gaur egun pertsona horiek kartzelan daude eta zigor luzeak betetzen ari dira. Ezin dugu ahazten utzi, akusazio aldearen froga bakarra salatzailearen kontakizuna dela, defentsak aldiz makina bat froga eta lekuko. Sententzia kontakizun hori du oinarri bakarrik, gure seme-alabak zigortzeko. Bideo horrek frogatzen du salatzaileek gezurra diotela, eta kontatu dutenaren zalantza mordoa agerian utzi. Horregatik, epaile instruktoreak eta epaimaiak azken unera arte galerazi zuten froga hori sartzea. Hain gauza argia ikusten ez duen epaimai edo epaileak ez du justizia epaimairik osatzen. Azkenik, zera azpimarratu nahi genuke. Diskriminazio larria erabiltzeak irizpide politiko edota ideologikoaren arabera zigorran eta mendekuan oinarritzen den eredu zabal baterako atea irekitzen du. Hau, oinarrizko eskubide eta askatasunak babesten dituen zuzenbidezko estatutaren aurkakoa da. Gizarteak arduraz hartu beharko luke hain hau zeren eta gaur gure seme-alabak dira, baina aurreratzean edonor izan daiteke. Hala ere, gertatzen den bide judizial guztia jarraituko dugula baieztatzen dugu. Guzti hau delata, lehenik eta behin azpimarratu eta eskertu nahi dugu jasotzen ari garen elkartasun eta babesa eskainiz mezu uholdea. Mila esker. Mezu guzti horiek jaso eta gizarte osoari deia luzatzen diogu. Mugitzeko deia, kalera eta injustizia salatzeko gonbidapena, hurrengo asteetan herri eta hirietan mobilizazioak egiteko deia. Hauze proposatzen dizuegu leloa. Hau ez da justizia, Altsasukoak aske. Esto no es justicia, Altsasukoak aske. No justice here, Altsasukoak aske. Eta halakorik. Mobilizazio guzti horiek bosgorailu lana egin dezatela eta indar dezatela gaur hemen iragartzen dugun manifestazioa. Martxoaren 24an izango da, eguerdiko 12an, Altsasun beheko bentatik hasita. Suhiltzaileen ondoan, herriko kaleak zarkatuko ditu, hau ez da justizia, Altsasukoak aske, lelopean. Ekitaldi izatea espero dugu. Ekitaldi handia izatea espero dugu. Beste bat, duintasuna eta justiziaren aldeko borrokan gogoratuko duguna. Azkenik, gonbidapena luzatzen dizuegu gure kanal eta sare sozialak jarraitzeko, bertan emango dugulako informazio gehiago, gure hausnarketa konpartitu eta baita dinamika hontan laguntzeko tresnak ere. Berriz ere, mila esker. Kalean ikusiko dugu elkar, oraingon Altsasun martxoaren 24an. Altsasukoak aske, Altsasu gurasoak. Mila esker. Atera diozu zaurietan musu, zer zean zu minari aurpegia, gezurrari egia. Aurrera Altsasu.